Bat, bi eta hiru. Bat, bit eta... Bueno, bai. Konfieso. Lotan geratzen da askotan, Sua. Denak sua. Rodajetara ez dakit berandu izten baina leku askota bai, así que... Venga, Ibai. Bai, jarri, bai. Bi eta hiru, bai. Bi eta hiru. Nik itzen jarren baino... Sekuentzia batian asko kostatzen Bueno, delako, baina asko maiteetan, jala. V de vendetta izan da, Ni baita batzutan, pero zurea batzutan. Ez da batek. Eta hiru. Bat, bita, bakarrik. Uda guztiaiekin egon da, jazta. Pegatzeo jakitia sua nola egin, eta gitze. Jo, ez garbi aukezuen, ez da? Pero oso garro gaina. Iaz? Buah. Inpuntu eritute ekin berriz. Etzi berdinen, igual. Bat, bi eta hiru. Ugaita. Berandu iritsiko zen, seguro. Ni berandu ez, nik alduko nun da. Eta nun beste bat hartuko etxea. Ibai reitu. Ibai daitu. Bat, bita hiru. Garmendia. Bai. Uff. Bat, bi eta hiru. Ni naia jarri. Ni jarretaritz afariko estena hortan biak ibili ginen parrei eitxietzen nik, basikamente. Hane seriotasuna egon behar denean, nik uste defentsa pertsona daukala hor de parra egiten. Bai. Uff. Zaila. I, zairu. Naia? Bat, bita hiru. TikToka biztea ikusi duzu eta argazki. Ja, bai, hori bai. Kanta gauka beste. Hane garmendia, saltzeoa, bitzeoa... Hane garmendia. Joana ere bai, igual. Oso okupatua bizia. Bai, gauza gestilloak eta lanak eta gauza asko. Bai. Denak. Esan egia ez dago problema. Ba, eskin. Bat, bita, ni. Zika. Bai. Bat, bita. Baizea! Baizea! Hombre, Naia arra. egiten du nik naia jarri, Nik sua jarri dute bai. Ni? Postureta total. Bueno, pixkat bai, minio. Así es. Naiz, bai. Bai. Pero bueno, postureo ona, Polita, eta kurrauta, Bere TikTok ikusten mazue oso... Oia, TikTokean jarraitu. Edukatiboa da. Robira naiz. Ostras. Ezin du nire burua jarri. Mote. Ni me encanta motia jartzea. Ba, bi, eta hiru. Efectivamente. Beak esan dulako. Esan dutelako, no tan mokao. Bat, bita hiru. El dúo kosmiko jarri gondi. Ezin dugu esan. Uf. Clarísimamente. Bat, bita hiru. Sako pasada. Hane. Pentsatu bai, Meme berdin hane. Espertzen ginen eta gubiok janeri zakarreko boltzekin traje bat egin genien. Eta bideo bat egin genuen eta bai pixkat meme bihurtu zen. Fashion victim. Fashion victim. Abeslaria. Bat, bita hiru. Ba, bita hiru. Uste nuen Ibai jarri zen ala. Extremo duro! Talakoa. Bai. Euskadikoa. Lehendakari? Oso. Autologios. Oso. Ibaia. Bat, bita hiru. Ibai. A ber, eskeri beste... Garbi. Baina, zerru botatuko nire dela, batxon. Vale, Ibai ze gaina zuzen bidea da ikasten, así que... hortikan. Asko daki. Bat baino gehiago jarri baitu. Bat, bi eta hiru. Angela. Egiten dugu aldugun. Eta ondo behatzea. Eta oso ondo geratzen da. Odia zinemaren magia. Zairarekin. Nik argi dakate bai. Bat, bi eta hiru. Nik uste dut, nik kolketan Bai. Gola izaera asko. Zentzu batzuetan, beste zentzu batzuetan ez, eh? Bueno, ahitz baita, bai. Ahitz nahiko jon da. Te esan duen egia. Ez kopiatu. Aino azpitarte. Hau argi do. Kusi, kopiatu no? Bat, bi eta hiru. Txintxo asko. Oso argi. Oso argi. Dia kontrakoak. Ta Angela ebai, Angela eta Lai. Badita, Angela eta Iker. Biak dira oso onak, denbora guztin hor, parrak botatzen. Horrek esan edu lan honak egiten dutela aktore moduan. Bai.
Uf, bino maiuskulan jarriko dut dena. Doble letra jarriko dut. aldian. Pabita, Garmendia, beste nahi. Bat eta hiru. Ibaitxo! Ez do beste erantzunik, Ez do beste erantzunik. Bai, hau dakalako Esan deuna kotilleo, pim pam, pum pam, pam. pumpa eta azkenean da dena kontatzen. Luzitzen aizea gaur, luzitzen. Irabazi arteko Tom Holland da. Nork ez, direi. Total. Ba, bi eta hiru. Bi eta hiru. Gero oso inteligentea da. Ostra, Erizona da. Iker banderan diara, bai, porque... Baina indartsua da. Eriz, guztion aitatxo. Bueno, eskerrik asko bideo ikusteagatik eta Eduki gehiago nahi badezue. Kusin makusin, irabazi arte. are bai, Aio! Muxu, Bideo bereziak, sartu, sartu. aio.